Garai hontan azterketekin egiten dutena bada gure indibidualismoa bermatu eta ez kolektiboaren ongizatea eta lortu nahi dute gure artean lehiatzea eta honen aurka da gaude, ulertzen dugulako antsietatea eta sartzen duten presioa guregan ez dela beharrezkoa eta gure ongizatea ez duela zaintzen. Gainera uste dugu honekin ez dutela bermatzen ikasbaldintza duinak benetan egotea, eta hori, gure ongizatea ez duten ez bermatzen eta individualismoa eskatzen dutenez, uste dugu honen aurrean egin behar dugula, baita ere hezkuntza sistema honek kapitalismoarekin oso lotuta dago edo kapitalista da, eta ondorioz ulertzen dugu honen kontra joan behar dugula eta kolektiboa zaindu eta bermatu ongi gaudela eta individualismo hori ez dutela sustatzen eta baita unibertsitatean sarrera unibertsala izatea. Azken finean, azterketa hauekin lortzen dutena bada nota bakar bat izatea gu eta ulertzen dugu hortik arateago goazela, azterketa bat gaizki atera alda eta ez gara horrekin geratu behar, baizik eta badakigu prest gaudela eta benetan profesionalak izan behar garela edo profesionalak izan nahi dugula eta ondorioz ulertzen dugu azterketa bat ez gaituela definitzen eta aratago joan behar garela. Euskaldunok jasaten dugun zapalkuntzaren adibide argietako bat Ipar Euskal Herriko gazteek pairatzen dutena da. Hezkuntza ibilbidea euskaraz egin izanagatik ere, Frantziako estatuak baxoako azterketa euskaraz pasatzea debekatzen die. Ipar Euskal Herriko ikasleen aurkako eskubide urraketaren oinarria nazio auzioa izanik, gaur Hego Euskal Herriko unibertsitateetan selektibitate egunean, erdigunean jarri nahi izan dugu azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Nupeko euskara taldeak, ikamak eta Euskal Herrian euskarazek deituta elkartasun argazkia aterako dugu. Horrela, ekainaren 12an desobedientziara joz matematikako azterketa euskaraz egingo duten ikaslei, naiz horiek zuzentzeko prest agertu diren irakasleei eurekin gaudela adieraziko diegu. Eta Euskal Herri osora begirako hezkuntza sistema euskalduna aldarrikatuko dugu. Euskaraz bizitzeko azterketak euskaraz.